orain dela 25 urte hasi ginen, ziren diskak eta liburuak bakarrik zeuden, eta bueno, pixkanaka hasi gea beste produktu batzu sartzen, jendeak eskatu diguna, bai joku esatzaileak, didatikoak, kooperatiboak, bai burondiak, erraldoiak asko indar asko hartu dutela, eta gu hortan gaude, jendeak eskatzen diguna, guk ematen diogu, eta beti puntan gaude, saiatzen gara puntan gaude, eta zergatik gaina zerbait maitetasun egiten badezu, ondo ateratzen dira gauzak eta jendeak hori ikusten du. Osea, zu posibeli mazaude etxian, hemen oso posizioa daude, orduan dena egitena transmititzen da jendeari. Bai, hasiera batean, 1000 bete terdi, kaixo 1000 bete terdi zaila izan du zen, itxita egotea zetizu ondo zaude, baina eta jendeak ere etxean egoteko aurrak ere ditut aurrak eta behar ditu gauzak etxean 1000 bete terdi pasatzeko eta itxita eta ez zerbitzu hori ematea eta ikustea Frantzian eta beste tokitan derrigorrezkoa zela kulturan o aurrean ziketarako denak irikiteko goteak eta guri itxita eta ez da posible. Izan du da izugarria, zer erantzuna eman du jendeak, mintza gurekiko, izan du da una gozada, jendea tortzen zirut, faltan bota dizugu, no seke, eta horitu guretzako da brutala. Kultura gu beti izan dugu saldu dugu kultura eta oso ondo saldu dugu. Eta baina nik uste da jendeak gehiago kontzentratu dela zenba behar gaituen gu behaiek eta behaiek guri. Esateko oso ondo, herria pizten du pila bat, jendea mugitzen du, jendea galdetzen du, etortzen da, eta esateko oso positiboa da, eta gaina gehien bat nik uste herri honetan beti bolkatu geha denekin eta nik uste garrantzitsua dela horrelako gauzak egitea, bultzatzeko guretzako eta datorren antzako ere horrelako herri bat bizia egotea.